Aiba! Zer pasatzen da, Sator? Hori ez nekien. Zer etzenekien? Globoek egan egin dezaketela. Etzenekiela? Begira, Sator. Globo guztiak hegalarriak dira. Pertsonak eraman ditzaketen globo eta zari naiz. Globo aeroestatiko ez. Aero, zer? Globo honek ni ezin hau eraman, baina nik bai bera. Kantak, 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 ene kantak, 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 kantak. Ene kantak, ene kantak, ene kantak, ene kantak, ene kantak, ene kantak. Arretxastua. Trebea naiz. Tuta gura, bera gura, egal egiten Eskuin esker, eskuin esker, eskuin... Asto! Ez zara geldirik egon urduri hartzen hauzu. Nik edo globoak. Zuk eta globoak ezin noiz kontzentratu. Ze? Globoa, aerofagia edo nola zen hori. Globo aerostatikoa. Egon geldirik pixka batean. Sator, ez dut geldirik egon nahi. Aspertuta nago, etorri nirekin jolastera pixkan mesedez. Ez irakurri nahi dut. Gero irakurriko duzu, liburua beti irako izango duzu. Etorri pixkan mesedez bai, globarekin. Ez esan dizut. Bueno, ba, aldatuko neze. Otutu, gora, bera, esker, eskuin, gora, bera, esker. Ai, astuna zara gero! Eze, astuna ez. Astoa! Irakurtzen ari naizen oso interesgarria da. Asko ikasten ari naiz jolastuzu bakarrik. Ez, bakarrik ez. Lehen esan dizut, bakarrik oso aspergarria dela. Ba, aguantatu! Aguantatu? Aguantatu? Astos, ikaragarrizko sustua eman didazu! Kasurik egiten ez diazunez, sustuak eman behar. Ba, irakurtzen jarraituko du. Berrionak! Ongi etorri Berrion albistegira. Gaur, ene kantaken errepublikan, sakeleko telefonorik gabeko eguna proklamatu dute. Horrek, haur askorengan eragin duen pozaren testigu izan da Astok txiki, gure erreportaria. Hala da, bai! Sakeleko telefonorik gabeko egunak eragindako erreakzioen bila etorri gara parkera. Eta hemen dugu gurekin Maili, 5 urteko lekitxarra. Zer iruditu zaizu neurria, Maili? Ba, ni oso posik nao. Kurasoak neurekin egon direlako egun guztian. Espero dut emetik aurrera be gaurkoa askotan errepikatzia. Hori baiestatzeko, gurekin dugu Jon, Mailiren aita. Ta zuri, Jon, zer iruditu zaizu sakelekorik gabeko eguna? Gogorratxo! Mailirekin jolasean ibili naiz ta bizar agujetak seguru. Gainera, WhatsAppik ez eukitziak, urduri jartzen auta saskala jaten egun osua. Hauze izan da dena parketik, Sator txiki. Mila esker, Astok txiki eta Berrion albistegiko ikusle guztiei. Berrionak dauden bitartean, hemen izango gaituzue. Aizu, Sator txiki.
ziur zaude gaurkoa berri ona zela. Ez duzu ikusi Maili ze pozik zegoen ala. Bai, baina sakelekorik gabe, non ikusiko ditugu ene kantakoen bideoak? Lasai horregatik. Kantu gehienak buruz dakizkigu. Eta gainera, ene kantakekoenak ez dira ainonak. Kaixo, bikote! Kendu, mesez, asto, kendu zaitez erditi, bagoaz. Pipi, pipi. Pipi, pipi. Bueno! Opala! Opa! Kaixo esan dute, Inork ez aldo erantzun behar. Giro petrala nabaria hemen. Zer gertatzen da? Satorri galdetu. Ez da ezer gertatzen. Nik irakurri nahi nuen eta asto globoarekin jolas. Liburu hori oso ona da? Bo, oso ona. Globo, ez dakiz zerrena. Globoak jolasteko dira oso aproposak eta kilo. Guk jolastuko guzurekin, asto. Bai, Bai. zein ondo. Baina ezin da. Globoa lehertu egin dut. Lasai! Badaude gehiago. Bai? Begira? Ui, baina nik ezin izango dut puztu, hortz haundi hauekin. Lasai, guk bai ordea. Osongi. Apareko! Ia ba, Zaila da, korapi... listo. Osongi. Jarri gaitezen borobilean? Bai, Bai. ni erdian. Ea! Ia ba. Ota. Bai! Nik ere jolastu nahi dut. Ez Sator. Zuk jarraitu zure liburu horrekin, bai? Zu, iritziz aldatzea libre da, Ba, lehen ez du aldatu. Inoiz ez da berandu? Asto eta zerretu nirekin. Ados. Kale, guazen. Epa! Oba! Ibai Zabalek babesten du. Hau nekea. Unatuta nago. Aizu, eta irribarre hori? Abuela gogoratu dut. Abuela? Abuela bai, nire amonak etzekien euskeraz, eta abuela deitzen genion. Aspaldi hil zen? Bai, baina askotan gogoratzen dut gauza askorekin. Eta pena sentitzen duzu? Orain ez, orain irribarre batekin gogoratzen dut, baina bere garaian liburu bat erabili behar izan nuen hutsune handi hori ulertzen laguntzeko. Aizu, eta egongaren herri hori, zura amona sortutako herria zen? Bai, horregatik, joan nahi nuen bertara? Kontxo. Zenbat zapo ikusitugun eta ze potoloa. Arrapo esango lioke abuelak. Arrapo? Arrapo? Nik badut lagun bat garesen, Arrapo del Monte y sus mariachis musika talde bat dauka. Bai. Aizu iaia, osinekin errezara, Atxunak esango lioke abuelak. Eta zenbat zugandil ikusi ditugun errepi bazterretan. Sagundil esango lioke abuelak. Aizu, esaidazu. Amoraen hutsune hori ulertzen lagundu zizun liburu hori zein zen? Liburu hori betiko. Hementxe daukat. Betiko. Betiko. Ara, 4 lagun izatetik, bapatean, 3 izatera pasa ziren. Horuna mina ematen du? Mina ematen du bai, baina pasatzen da. Igara ba, satorra, azeria eta erbia elkarrekin bizi ziren etxe batean. Ura edan nahi dut. Zuk zerbait nahi duzu? Ez, eskerrik asko.
Aizu, alako txango gehiago egin beharko genituzke, denok elkarrekin. Sator, astronauta, nere, zu eta bostok. Pentsatu beharko dugu nora joan, datorren astean. Eneko, entzun duzu? Eneko. Eta nire liburua? Eneko! Eneko! Abuelak inanio lapurra esango lioke. Ideia bat bururatu zait. Zein? Batak, liburua nahi duenez, eta besteak, globoa, biak inolastuko dugu. Biekin, nola biekin? Liburua buru gainean jarri. Eta erori gabe, globoa alde batetik bestera eramango dugu kolpeka. Baina kontuz, liburua edo globoa lurrera erorizkero, berriz astera. Ideia ona da nerea, baina xailzamarra astu eta niretzat. Egia da. Belarri handi hauekin esango diazue nola jarriko duan liburua buru gainean. Baina zuek lasai, egin zuek diok, eta gu zuen laguntzaileak izango gara. Hori da, Ona. ni enekorekin. Eta ni nerekin. Hau bai! Baze! Abilduko! Eskerrik asko. Aupa bikote! Liburua! Animo, Eutsi gogor! Nola den hau. Tala, genuko. Ederki hasi naiz. Bai. Itxoen bizkot! Oi, ene! Horren bai. Prest? Bai! Ba, bi eta hiru, aurrera! Aupa bikote! Opa nere! Eutsi! Ene! Eneko berriz hasi! Hau divertigarri izango da! Bai, nerea! Opa nere! Lasai, lortuko dugu. Ea, Ulaxe! Aupa bikote! Aupa bikote, Gora, osongi! Gora! Aupa Segi nere, bikote! segi nere! Eneko Atzera berriz! berriz ere! Opa nere! Oi, ai, ai, Aupa ai! bikote! Ui! nekatziz. Ea, eneko! Apaneko, animo! apaneko, apaneko. Aupa, eneko! Apaneko, esker, Aupa eskuin. nerea! Esker, Eutsi! eskuin. Eutsi nere, Esker, animo! eskuin. Animo! Eskuin. Osongi, segi, segi, Esker, segi! eskuin. Segi! Eskuin, Segi! esker, eskuin, eskuin, Gortea, eskuin. Enkaindio! Zorionak, aupa zuen! Ona, bien! Baina, ona. inorrek ez du irabazi. Egia. Nola ez ez? Biak zarete txapeldu zorionak! Ai! Markatu! Zuri zorionak, kaixo polita, zer moduz ongi? Zenbat eta zenbat argazki bidali izkigu zuen. Bai, zuk bidali duzu, zorionak, bai. Ongi pasa eta gozatu lagunekin. Agur, zuri zorionak, zuri zorionak. Esnatu naiz egun asteko irrikan, bat gauean kirioak dantzan. Jaio zinen eguna iritsi da, ta abestuko dugu deno batera. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak polita, zorionak beti, zorionak zuri, zorionak
Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Gaur, hortzeguna da. Eta gaurko gonbidatuak gure egongelarekin zerikusia du. Pista bat emanen dizuet. Pa! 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 Badakizue? Bai! Oso ongi! Oinatz Bengotxea Leitzarra, pilotaria. Ea ze galdera dituzuen berari egiteko. Toki kliki! Woo! Gaintzurin, jangelan prestatutako janari goxo-goxoa jaten dugu. Pertsonak, pertsona bezala ezten ditugu. Ikasle eta familia guztien ametsak kontuan izanik. Goazen barrura, ongi etorri Gaintzurira!
Kaixo lagunak! Sator jatorrekin. Satorra. Sator jator. Earki gozaldu duzue? Ederki, eta zein da zure izena? Nik Lur, nik Kristian. Kaixo, Kristianen bai da zu eskua. Mua! Eta zein da zure izena Politxori? Odei atxerik gabe garrantzitsua izaten da. Eman eskua atxerik gabeko odeia. Osoki, eta zuk? Alan emaidazu eskutsua. Kaixo, mua Politxori. Nik Janire naiz eta 7 urte ditut. Janire besarkadatxo bat gutxienez. Ui, ze goxua. Nere izena da Iraia. Nik Iker eta 6 urte ditut. Eta zurea? Leon naiz. Leo Messi bezalaia, emaidazu besarkada bat, Leo. Gaurko hontan, pilotari handi baten inguruan hitz egingo dugu. Badakizu ze pilotari? Oñaz Bengoetxea. Eta baldakizu zein den Oñaz Bengoetxearen abestia? Pozik bazaude egin txaloka. Pozik bazaude eskola, etxea da kalea. Pozik bazaude egin txaloka. Eta zer dakizue Oñatzen inguruan? Baldakizu zenbat txapel dituen? Lau txapel ditu, oso ongi eman bostekoa. Ederki, zer galdetuko zenioten Oñatz Bengoetxeari? Galdetuko altzerioten, komunera joaten denean puzkerrak botatzen dituen. Pelotaria da. Iker nere lagunatan daukagu entrenamentua pelotarena. Ba, ni Oinatz naiz. Zenbat urte ditu? 15 urte behar ditut hilabete hontan. Herri txiki baten bizi da. Leitza herrikoa naiz. Nesa zen pilota jokatzen. Bai. 5 urtetatik hasi nintzen pilotan jolasten, orain dela ja 30 urte, 18 urtekin ja profesionaletara saltoa egin nun, eta, bueno, aurten behar ditut 17 urte profesionaletan. 3 txapelketa irabazi ditu. 3. 4. Bueno, txapelketak 4 ditut irabazita, oso pozik nago horregatik. Ondo pasatzen duen jolasten. Beti nahi izan dut pilotari izan, eta, bueno, momentuz behintzat pilotari izatetiken bizitu izan du naiz, eta esan oso pozik nagot. Nun jaio zen. Leitzen jaio naiz. Ezagutzen duzu Zumarraga. Zumarraga berri zautzen duten, bai, zautzen dut. Ze pelotarekin entrenatzen duzu? Entrenamentu batzuk izaten die fisiko aldekoak, beste batzuk teknika lantzen duenak. Eta zenbat ordu egiten dituen? Egunero egiten du 2 edo 3 ordu. Azenario jaten ditu pilo bat. Bai, jaten jo azenario bat, bai. Barri jaran, nik esango izkizuet esaldiak eta uste baduzue egia dela, ara joan beharko zarete. Gezurra bada, ona etorri beharko zarete. Egia eta gezurra. Egia edo gezurra. Ea bat lehenengo galdera, izurdek begi bat irekita dutela egiten dutela? Egia edo gezurra, azkar! Ea, denak egia dela uste duzue? Egia da, txalo bero bat, oso ongi. Bale baten bihotzak, kotxe txiki baten pisua dauka, egia edo gezurra? Egia da, txalo bero bat. Eta orain, gaizki egiten duera kanpora joango da, Sugeek oso ongi entzuten dute egia edo gezurra. Egia edo gezurra, aukeratu. Egia. Gezurra. Egia. Eta horrela gezurra da ez daukate belarririk. Baina txalo bero bat, ea denak txalo bero bat. Txalo. Oñatzek ere azenarioak jaten ditu.
hain dira goxuak eta osasuntsuak, egia ala gezurra? Bihar Enekotan Nerea datoz urretxura. Tiontigi, kisetigi.